danatu ditugun leku honetan nagusiki ametsak daude da, horregaitik deitzen da ametsa gaina. Gaurtik aurrera ere sagarrak, sagarrondoak egongo dira, eta horiek ere izango dira amets baten adierazgarri, ez? Gure herrian euskerak, gure hizkuntzak, ba, bidea dueda eta jarraituko duedaren ametsa. Ametsa lekuan emaitia sagarrondoak zeinare zinez polita da, eta zeinare hori, amets hori parte batez egiztatu dugu, eta segituko du egiztatzen, eta ametsak ere amets behar du gelditu, beti ondoko laguntzen behitu bizitzen.